Ba, nik esaten dute, nik kalkulak esaten dute, eta 2016an gu bukatzen badugu obra zibila esaten dudana, ba, gero hortik aurrera egin behar diren superestrukturak, eta gain estrukturak elektrifikazioa, eta bueno, hainbat gauza, eta hori ere lizitatu egin behar da, eta martxan jarri behar da, eta horretan emango genuke beste urte terdi ero bi urte. Beraz, 2018 baino lehen pentsatzea martxan izango dugula ez da errealista. Baina hortik aurrera ba, ikusi behar dugu eta elkarlan egin behar da ministeritzarekin derrigorrean.